Venga, ata ditzen. Jo, ze harri oso diagua. Liburu gile, nentza bestazutzat. Berreunekoa, 230, zilindora, pixka berotzeko. Berotzeko? Bizten da bai. Aixe. Hala ba. Harriak gora, harriak behera, horrelaxe mandu bizitza Migueltxok. Gaur egun, aldian erakustaldiren bat edo beste egiten dugu plaza batzuetan. Markarik apurtzerik ez du buruan, atzean geratu dira garaiaiek, baina oroitzapenak ez dira falta. Rekorda lortu nahi zinun eta asko prestatzen zinen, dena utzi alde batea, eta zen lana, harri eta deskantzue, eta orduan gauza asko usten zen bazterrea, ez? Oain berriz, bada lana, bada harrie, bada deskantzue, bada aitor, bada edurne, denetik, denantzaten boa bada hau. Betizun larru, Betizuna. Behina. Behina, bai. Jota, pasa atzitik aurrea, banaka. Hemen bai atzitik aurrea. Indarra bezain garrantzitsua, herri kiroletan behar bezala gastatzea, behar bezalako arropa janztea. Beilarru seginiko txalekoa, praka urdina eta nola ez bukatzeko. Harri jasotzailearen gerriko beltz eta luzea. Lesio aldetik eta, zelan da baina harri jasotzailea? Gehienak belaunetatik biltzen gaizki. Belaunek, eutzi. Pote mateko, zure karga gehi harriarena eta entrenamentuk eta bat beste, Zema kilo? 1 kilo. 1 kilo? Eguneko kopa, isko berotzeko eta... Berotzeko, Beste harri bitan hasi aurretik. Bai. Jaso aldi batzuk ginen egin da, beste humoreatekin hitio zo beste. Bai, eta... Zer hori ba? Hau, erretxine, zirristatzeko, hain errex. Ez da, asko esaten duen bezala itxasteko. Ez bai dutzu eusten, honen gati lurra jaten da, Bai. Erretxine itxasteko, ez da gizeta esatu, jode, itxatxi. Tomate urtega saltzetzen duen, berrekiloa? 17 urtekin. Lekun berdin, 5 minutuz tekiz 3 aldiz hola, boda. 3 izan zen. Balegoa. Gero hemen zortzikin joan itzen 250 Orduan gaztekinen sasoiko eta salto handik egin zen baino. Gero aliatu zen, derrepente frenazo. 300 oraia, Zenbait honetan izaten da entrenatzezo, eta esatezo, jode, oin dela 10 urte hau berotzeko egin nuen. Eta esatezo, desastre. Eta ja hor, 3-4 egun pasatzezo, txar samar, baina, hobe dazpentsatzea lehen zeiten ginen, da garaiko gauzek. Animo, gutxinez txalekoa bero da, guain. Bai, ez da? Bai. Bai, joder, claro, hau... Bine besoa sartu, rediez. Hau neguene, Soka pixkoak eixo sorratzen da, niri baino, Bai, ez da? Galtza baino zo, ez. Honi bere ekin egin edo boro hil bat hartuko. Oba, biribile ez da? Bai, hartu, dita. Bidek, seri pixko bat. Esketo, ona. Beratzeko. Xo, bidek, tira, gora. Bora bai. Tita, tungi, hop, adelante. Oxe, sacarra. Barto sasea. Heldu, oidek. Heldu, oidek. Venga, etzen antzak. Jota bara. Xero, venga. Ez da guzten da. Eutsi. Ai, alde ez. Listo. Adelante. Eskerrik asko. Zoriona. Bizi legea da. Momentu batean edo bestean, berandu edo lehen, gelditzeko momentua guztioi iriste zaigu. Baita kirolariei ere. Hauek besteek baino lehenago hartu behar izaten dute erretreta. Gorputzak berak agintzen digulako askotan. Noir geratu? Tira. Geratu. Harria bezain gogorra izan daiteke maiz. Etxeko lanetan moldatzea. Eskerrik asko, nagatik. Bai, ez duzu beste edo me? Ez. Vale. Ok, gorri.
Euskal gizona.